Gero, zupazio jakun beste kaso bat, soldautzakue, abe gogorra zan da, dana dugu relazionotea gilaz. Zeni, jaio nintzen 1982. Vale. Da ni tokaten jatan joetie soldautzara 1983. Vale. Ni, normalmente, preparate honetzen, ja jueteko, enero, febrero, otzaian horretzen pentso, ja, otubrien jueteko. La cosa que, vale, ingo izan geuzak eta tal, ni lan egin nintzen, nik Durango konfesiñaten lan haiken aben, da itxin utzen bierrai, karo, soldautzara jueteko, izin bier. Ze hori oso normala ezen. Normala izan ezan, normala. La cosa es que banoie garaian erainoan da atie, zer da, soldautzie zizu juen, udaletxe juen. Da zer pasetan da bata, hauxe eta hauxe. Ipintzen dago, jaixotekue altatu iabien amen udaletxien, da ipintzen ben. Jaixoiko 1982, ipini birrien 1983 ipini abien. Aiba, ez, hori ez da. Baina bat emateik aldatu iaben, amen. Bueno, hasi ginen jale eguen, karo, garaian hon ez dien hartu, etxera barredo. Bueno, nire nabe jakin ezebe, eta hori nintzen etxera, barra, ostra. Da, gero, eta hori nintzen udaletxera, a ber, ze paseu dan, ze jode, holan ez dala geusie, udaletxik ez eusten, konfusión bat, erroion bat, ez dakizer, da, ez, hau akalaron bidaz, niri fastidio ustezu urte bete eta piku, osea, que nigu minaz, ja, gota lau hasi etxera. Joran, ez da hori, bueno, zeustin, bale, orduen, jasa bat ingu. Egon tranquil, ze bilduko zuz notifikazio bat etxera, eta zer, da, bueno, bale, banau etxien, da, aiago zan aguazile, papel bataz, da zeusten, hauxe da, ez dakize da notifikazio eta esto es por la venganza de tu abuelo. Hostia, oantxa ezautzen. Artu naben eskobie, lausati naben, harrapeta motorruen, madre mía, nizta izen egun zen, da jauzin izen ezkeia atetik, me cago en 10, yo que tengo que ver con la abuela ahora? Pues esto es la venganza por tu abuelo. Yo eskatu abe motorran ketu ikiaben, eta horrein zun udaletxera, harmonoen kristo bat, da, sekretario zehoz harratzen junzan kajora, da ez zin itxi. Da ez dut, Julio, eso no hagas. La cosa es que beste notifikazio bat, da ama eta bizok, biduzkoen garailan ora. Bat ematek ez garri zigu izan. Huntzi izan garailan ora, ama eta bizok. Han egon zan alkatia, trajia da hor batiaz, más chulo que la ostra. Abainoko alkatia? Abainoko alkatia, leitzundia. Garria, aixe. La cosa es que junginen ara, sartukoen despatxo baten sartuzkoen, da egon zan kuadro bat, Franco nagatzien. Eta bakarrik alkatie edo? Alkatie, bakarrik. Da general bat. Eta generala. Da generala, despatxoen, bizek. Izan nintzen, madre mía. Da bueno, así que se saben tal. La cosa es que generalak que saben, no, es que la opinión es libre, joder. Ama que se si la opinión es libre, ¿para qué cojones le saludas a ese que tienes detrás? Alcati, la madre y el hijo a la cárcel, no tienes huevos. Da. A la cárcel los dos, no tienes huevos. Ama tabillo, jarri eskiaretan, da baino komuti bat egon zan, soldau, tonin bizida, nire sartzu da, irurtero gehiago egingo dauz, eta zeusten, zer behiko gamen, hauxe eta hauxe, joder, bare bataki, da, bizida honean, da, zeutzen, eno izan izena, da, hauxe eta hauxe pasiago. La cosa es que handik 10 minutero ordule honera, eta horrezak hauzen soldau bi, da zeuzko, bueno, ahora tenéis que salir. Urten ginen kalera, da jazta. Bea, hori? Eta gero urrengo urtien? Urrengo urtien jo nintzen, bea, renprazu, berra bat amairuen jaioiku, Bai. Ti narizez. Da etorren nintzen, eta bostu nintzen etxea. Gorrotuek... Da zertzen, pau gutzu, indinizio gutzu hau,